Kaixo, amaitu dira Kataluniako hauteskundeak, emaitzak eskuartean, Kataluniako alderdi sozialistak irabazi du botoetan, baino eserlekoetan berdinduta RC-rekin, eta hirugarren tokian gelditu da Junts per Catalunya. Hemendik aurrera, koalizioak, negoziazioak, elkarrizketak guztiak etorriko dira, baino ezeren aurretik, bueno, hemen dugu Julen Aperribai, Bartzelonatik, kaixo Julen. Kaixo, Arantxa. Zer moduz joan daguna? Ondo, ondo, bai, araroa, pixkat gaurko eguna, bosketak eta, bueno, ba, hori, maien osaketak eta horren pendiente ongea goizean, eta gero ja iluntzean, ba, emaitzei begira. Hauteskunde hauetan, bi blokeak independentismoaren eta unionismoarena are gehiago gotortu direla, ez, kanpaina amaieran, eta, bueno, ba, nagusitu dena independentismoarena izan da, ez. Bueno, gehiengoa isi lortu du, eta bueno, gainera, ba, langatzat jarritako, ba, euneko berrogeita marreko, bueno, botoen euneko berrogeita marra lortzea lortu du. Hortaz, ba, bueno, independentista izango den alderdi bat, edo behintzat alderdi independentistek osatuko duten gobernu bat osatu ahalko dute, eta hor, ba, gakoa izango da, RC-ek zer borondate duen, ez? Ematen du, ba, Junts per Kataluniarekin gobernua egiten saiatuko dela, baina, ba, En Comú Podemen gana ere jo nahi du, eta bueno, eta gero horreongo da, ba, CUP. CUPek babesa emango dio gobernu independentista bati, baina, bueno, bere baldintzak ere jarriko ditu, ez? Indartsu sartu da CUP parlamentuan, indartu egin du bere posizioa, eta hortaz, ba, eragiteko, ba, aukera gehiago izango du. Eta bestetik, ba, bueno, Junts eta RC-ren artean, bazegoen jakimina pixka bat, ba, bi indar independentista horien artean zein gailenduko zen, eta RC gailendu da. Orduan ikusiko dugu horrek ere, ba, bere haien arteko lehian, independentismoaren barneko lehia horretan zer eragin izango duen. Beste aldean, unionismoarenean, ba, Salvador Illa izan da, Salvador Illaren PSC izan da alderdi bozkatuena, baina aldi berean, ba, bueno, ba, gobernua osatzeko zailtasun handiak izango ditu Illak, ez duelako gehiengorik, eta bueno, ba, beak esan du aldaketa badatorrela, baina bueno, ez du ematen horretarako baldintzarik izango duenik. Hor, bueno, berak esan du ja inbestidurara aurkeztuko dela, baina bueno, zuk esaten duzun bezala aukera eskaxeak ditu. Baina bueno, bada nabarmentzekoa, ez? PSC-ek bikoiztu egin ditu 2017ko eserleko edo ordezkaritza horiek, osea, Illa efektua egon badago. Bai, Illa efektua egon badago eta gaina bai erakutsi du, ba, indartsua dela, ez? Eta bueno, egia da hemen Katalunian gobernuan Madrilen ere PSC dagoenean askotan hemen ere hasi egiten dela alderdi sozialista eta hori gertatu da hauteskunde hauetan ere, baina bueno, ba Illaren aldeko kanpaina handia egin dute eta oso indar handia lortu dute bai. Hor, sokaren, bero, piramidearen beste puntan esan dezagun, geldituko lirateke Ciutadansekoak. Izugarrizko kolpe hartu dute, 2016-tik 2006-ra, beraiek ere onartu dute porrota izan dela. Bai, 2000 eta, esan dezu bezala, 2017an 2016 parlamentari lortu zituen Ciutadansek, eta horietako 2010 galdu egin ditu, ez? Unionismoaren barruan, ba, botoa Illa kapitalizatu du eta zati bat ara joan zaio Ciutadansi eta beste zati handi bat ba boxera, ez, eskuin muturrera. Independentismoarekiko krispazio giro batean hasi zen Ciutadans, bere hasierako irudi moderno eta liberala pixka bat alboratu eta eskuinean kokatu zen, baina hor lekua galtzen joan da eta bueno, ba, eskuin muturrak, bueno, jan egin dio lekua, ez? Eta Voxek diskurtso gogorrago bat egin du, jende baten haserrearekin konektatzen jakin du, eta nolabait, ba, konstituzionalismoaren barruan kokatzen ziren alderdi horien markoarekin ere puskatu egin du, ez?
askoz diskurtso gogorragoarekin eta sistema bera ba auzitan gehiago jarriz. Eta orduan ba bai, ba fasismoa indartsu sartuko da parlamentuan 11 eserlekurekin eta dudari gabe ba bertako jarduna baldintzatuko du eta agenda politikoa ez dakit zenbateraino, baina diskurtsoak gogortzera ere eramango ditu beste alderdiak. Bueno, hauteskunde eguna pasatu da eta orain hemendik aurrera elkarrizketak, negoziazioak eta alderdien arteko blokeak sendotzen joango dira. Berrian ere jarraituko dugu Kataluniako berriei buruz idazten eta hitz egiten eta Julen zurekin ere bihartik aurrera, bueno, ba irakurriko zaitugu berrian eta ikusiko zaitugu. Hori da.